Ongi etorri beraz, bosgarret Silabako lehen final aurrekorat. Ahetzeko matin dugu bide lagun, Siberua, Lapurdi eta Basena barreko bertsulari xapelketa hontan. Xahar batentzat, 15 gazte heldu direla ondotik, pundua gogoan. Beraz, gaurko saioan, entzungai izanen ditugu, zozketak erabaki ordenaren arabera, Aitor Zerbie. Sustrai Kolina. Sumai Murua. Odei Barroso. Miren Artetxe. Eta Egoitz Zelaia. Beraz, hauek izanen dituzte egin beharriko lanak. Lehenik, binaka gaia eman da iruna bertsu 8ko handian. Gero binaka gaia eman da iruna bertsu 8ko tikian. Bakarka gaia eman da bina bertsu nahi duten doinu eta neurrian. Eta bukatzeko, kartzelan binaka gaia eman da iruna bertsu 10ko tipian. Saio denbora beraz, 5 epaile hauek neurtuko dituzte bertsularien lanak, Eneko Bidegain, Erik Etxart, Joaki Ategi, Abel Zabala eta Zuen Ola Zabala. Beraz, usaian bezala, zuen mugiko jakitzal, eta bertsulariak kantoz ari direlarik, lana bukatu arte goitazazin 100 tokitara itzultzeko. Hauek erranik, sargaiten saioan, bertsulari bakotsaren agurra entzunez. Bertsu eskola gogoan dut gaur, gure pozainitzen kabi, lehen saioan kerman bertsutan, jardun zen ausart jostari. Madietan naia izturitzeko, finalerdian kantari. Bat Italian, bat Argentinan, besteak entzule adi, ze lagun ze belaunaldi, ze lagun ze belaunaldi. Enidiotako txalo oro da, zuen dako ere sari, lagun artean zuekin egin nintzelako bertsulari. Lagun artean zuekin egin nintzelako bertsulari. Bertso eskolan hasi zen mutikoak jada, bere bidea egin du plazatik plazara. Laster aita izanen da, egun behar bada, atxaldeon baigorri neretzat xilaba, etxera itzultzea bezalakoa da. Agendari ez diot, so egin zehazki, inguruotan bazen auta frango naski, herri hartako besta bertzeko arrasti,
interesatzen denak gehienak badazki, gu ere plaza sokon ezkira hain gaizki, atxalde ona pasteko aitzakia aski. Egoitzen poesia, egoitzen ibilera, nirenen hitz zuzenak, ta bere kantaera. Aitorren oinekarritzen, dute amurizabera. Xumairen lehen puntuak, dirudi bukaera. Sustraik erantzuna prest, egin aitzin galdera, baina ni ere nator, isilik egotera. Bertso eskolara joan direnak, haien beldur, haien lotxa, jende aintzinean jarri dutenak, gorputza eta ahotsa. Bertso gironen arnasa baita, haietariko bakotxa, protagonista gehiago gira, naiz gaur seiok bete holtza. Bertso gironen arnasa baita, haietariko bakotxa, haientzat izan dadila gaurko, eskuzarten arrabotsa. Aste buruan, buru austean, xapelketa, xapelketa, oneratenak helduak gara, finaleko lekuseka, ene baigorri, ze xantza dugun, nik ez dut fitxik gordeta, gure honena eman ezkero,